Azkenaldi hontan ingurutik datozkigun erasoi begiratuta, beraz, eraso intelektualei izango enioke edo filosofikuei, edo. Ikusten dugu giza duintasuna lurperaino jaisten dutela, gizakiari buruz baino gehiago aberei buruz hizketa ari dela dirudite. Gizakiaz hitz egiten dutenean abereak balira bezala, hau da, ba, fizikoki eta zerbait psikikoki direla bezala agertzen dute, eta denbora guztian demostratu nahian dabiltza, ia esango nuke gizakia abere bezala izan da, orduan eta naturalagoa, eta orduan da jatorragoa, eta orduan da zintzoagoa, eta orduan da berezkoagoa izango balitza bezala, eta hori demostratu nahi digute, batez ere, bai psikologoek, bai biologoek, antropologoek, nik uste eta antropologo esatia baino behar, litzatekeela zoologoak direla esatea, ez dutelako gizonaren beste dimentsio trascendentaloi inundikan eraipetzen, bere alderdi espirituela ez da existitzen, hori erokeria, zorakeria hutsa dela, eta orduan gaude materialismoa eta razionalismoa sartuta daude alako neurri estutan, nun ja ez dakigun nundik atera, eta satorzuloan sarturik bizi da gizakia. Hoien ustez, eta asko eta asko, ba, hortan gaude, tximutiken gatoz, hori baino gehiago izeteko kapazitateik ez bagenu bezala, eta guztiok onartu dugu gaina hori, eta inungo zehari arazori gabe gaina, eta askotan ikusten dugu gainera, ba, bueno, horrek esan nahi du, ba, horrek esan nahi du, baita ere, tximutik urbilago sentitzen gehala, jainkotik baino, adibidez. Dian, ez gara bat ere lotxatzen hori aitortzeko, eta hori onartzeko, eta horren aurka ezer esan gabe bizitzeko. Horren batez ere, oraingo zehontan egin dudana, itzalditxo hontan egin duna, edo olerki irakurketa hontan egin duna, da batez ere gizakia eta gizakion arteko eta izadiaren arteko harreman hauk zeintzun diran, eta gizakiaren beste dimensio duinago bat erakusten saiatu naiz, eta hori logikaren bidez eta olerkiaren bidez agertzen saiatu naiz, zergatikan ez garen hori bakarrik, nora elkarren beharra degun, bata besteun beharra degun, bakoitza bat izanik ere guztion artean hola gorputz bat osatzen degun, eta guztiok, gizaki guztiok, baita izadiarekin ere eta kosmos guztiarekin alako batasun batean nola bizi garen eta elkarren beharra nola degun. Eta guzti horietan, guzti hori lortzeko eta batasun horretara iristeko, maitasuna nola den ezinbestekoa, zer nahitarako, bai lan egiteko, bai sorkuntzarako, bai elkarren arteko harremanetarako, bai bizitza ontatik joaten garenean eriotza gainditzeko, maitasuna dugu, hortarako biderik egokiona, eta horrek hori maitasuna mintzo zaigo betikotasunaz eta ilezkortasunaz. Eta hori da gutxi gora bera, hortaz aritu behar.